Kaixo, Iker Bila musikari eta aktore Barakaldarra naiz, eta pantailan irekin batera ikus ditzakezue. Iratxe González Morcillo, familia medikua, Portugaletetik. Teresa Lekunberri Laborda, etnologoa, Ortzaizetik. Maialen Artzaiuz, bertsolaria, Hendaiatik. Cristina Jakas Mateu, zuhiltzailea, Zoraluzetik. Amaia Nausia Pimulier, historialaria, Iruñatik. Aitor Servier Etxetxuri, bertsolaria, Azkainetik. Ainhoa Aiensa, supermerkatuko kutxazaina, Iruñatik. Eta Basilio García Mayo, udaltzaina, Amurriotik. Aurtengo aberri eguna oso momentu berezian datorkigu, ba koronavirusa dela eta denok etxean pasatu beharko dugulako eguna. Horrek hala ere, aukera eman digu eta aukera sortu digu, Euskal Nazioaren eguna Euskal Herri osoan eta batera ospatzeko. Larrialdi honetan bizia galdu dutenak omentzeko, dolua adierazteko, zaintzan ari direnei edo gaixotasunaren aurka borrokan dabiltzanei gure eskerrona eta gure harrotasuna bidaltzeko eguna izatea nahiko genuke. Azken finean, aipatu ditugun guzti horiei herri gisa besarkada kolektibo bat emateko eguna. Aurtengo aberri eguna berezia izango da, bai uneagatik, bai egingo dugunagatik. Hau da euskal herritar guztioi egiten dizuegun deia. Lehenik aberri eguna puntu oso egunean, elkartasun mezuz osatutako argazki mosaiko erraldoia egingo dugu gaurtik hasita. Historiarako ikur bat, bidali zure argazki ere. Bigarrenik, apirilaren 12an, aberri egunean, gure etxeko leio eta balkoietan ikurriña eta nafar bandera jartzeko deia. Nahi bada, xingola beltzarekin, joan direnen omenez. Azkenik, eguardiko 12:30etan, balkoietan minutuko isilunea helakoen omenez eta ondoren txoria txori kanta abestuko dugu. Gaixotasunaren aurkako auzolan erraldoi honekiko, harrotasuna eta aurrera egiteko indarra saltzeko. Irratietan ere, ordu berean, kantu hau jartzeko deia egingo dugu. Nahi duen eragile orori, ekimenera atxikitzeko deia ere luzatu nahi diogu. Horretaz gain, norbanakoen atxikimendua jasotzen dituen adierazpena lantzen ari garela ere esan nahi dugu. Irakaspenetatik, herri honen etorkizuna eraikitzeko hausnarketa bilduko dituena. Amaitzeko, euskal komunitatean dugun konfiantza erabatekoa dela ere esan nahi dugu. Ziur gaude, une latz eta gogor hauetatik indartuta aterako garela. Herri hobe bat eraiki ahal izanen dugula, askatasunez. Euskal Herria, batera!